Euskal Memoriak egin zuen liburuan, lehendabiziko liburuan, poso handia eman zidan gauza bateatik. Hain zuzen, izenburua dauka Gernikako seme-alabak. Eta egia da. 60ko hamarkadako jende hori guztia, 50 hasita hobeto esan da, Gernikako seme-alabak era. Nire aitak egontzan Durangoko bombardaketan, frentean, eta jasan beharreko guztia, bukatu zuen Zaragozan kanpo de konzentrazion baten, eta 51 etorri zan Debara. Ni bezala beste asko, horregaitik. Guk mamitxu genuen, geure umetatik, gerra. Gerraren ondorio guztiak. Izan gera zanpatuak, kulturalki, zigortuak, fisikoki, eta izan gea pertsonak geure duintasuna mantendu dugunak, eta batez ere jakin izan dugunak aurrera begira zein zen gure bidea. Eta jarraitu dugu gure gurasoen zuzia eskutan genuela. Eta niretzat garrantzizkoa da esatea gu gerala 36ko gerratean egon ziren gudarien seme-alabak. Hore handi bada niretzat, nire aitza eta nirea. Haren alaba izatea. Eta horrelaxe jarraitu nuen. Eta ni jarraitu nuena gurasoak ere arro egon ziren. Beraz, ez nuen nire aldetik merito hundirik. Bakarrik jarraitzea bidea, besterik ez. Nire kontzientzia politikoa oso ez da berezia, zeren milakak egongo dira ni bezala, baina kontzientzia politikoa 7 urtekin arte nueia. Gauza bitxia da, baina etxean guk euskera ez bazen etzeon beste hizkuntzarik. Eta gainetik abertzalea gina. Umetatik jakin izan dut, ez nitzala espainola. Umetatik jakin izan dut nire aberria Euskal Herria zela. Euskadi izan garaiet hartan. Oendak denbora gutxi arte. Euskadi. Eta ni nintzen Euskadiko alaba. Hala eta guztiz gugera, esango nukenik, gugera garai hartako mundua nola zegoen. Bala zegoen Euskal Herria ere. Euskal Herria da erresistentzia tokia. Erregimen frankistaren erresistentzia tokia da Euskal Herria. Bakarra. Estatu guztia. Erresistentzia tokia da. Eta munduan, momentu hartan, 60-70ko hamarkada horretan egontzian danetik. Zetik, egontzian borroka, bien Kongo borroka, egontzan ziak zeuden, gero, hamarkadan gerrilerua zeana, gure kubanoak, egontzien hor danetik txinatarrak, batez ere, eta deia egin zuen, Mao Zedonek deia egin zuen, Estatu Batuerraren aurka joateko, imperialismoaren aurka mundu osoari egin zion deia, gauz horiek guztiak gertatzen dira orduntxe, 60-tik 60 hamarkada horreta, gerra hotza 60an, Sobietar Batasuna eta Estatu Batuak kontra. Guk begiratzen diogu borroka antikolonialei esate bateako. Askatasun, koloniako askatasunei begiratzen ari gera. Asko, horretaz, detentzio garaian bai. Bota zuten atea botatzeko eta orduan aitzak iriki zuen. Aitzak iriki zuen atea eta jo zuten aitza. Eta, korrika daude guztiok. Korrika daude, iokin gehitzen du handik, pareta urtetik. Hornik ona, ez handik patio batea, eta hotz bat entzuten da, esanaz ez daki. Eta orduan berak hortik geratzen dut, etortzen da ona, hemendik salto egiteko. Eta orduan ja betik tartiletakin daude, zai. Eta hemendik orduan bota egiten dute. Nik ez dakit bera hiltzen duten, alaz deten ni tiruak entzuten ditut, eta ni nua gordetzea, dokumentu batzu gordetzea. Eta banua eta juten ez patio batea, dokumentua gordetzea.
Eta bitarte horretan, ez deia inor ikusten, eta nire aurrean dago Sainz inspektorea. Eta Sainzek harrapatzen hau, hartzen ditu, esku guztia arpegian eria. Jota, bastarren kontra botatzen ezin ezia altxatu, bizai etxezurra apurtzen dizkit ordu. Orduan, nian gelditzen ezia aseatuta, eta ez dut ikusten, nire anaiare ez dut ikusten, eta beste aizpa dago etxean, eta ez ditut inor ikusten. Ama jotzen dute, eta hortxe, zea baten, mai baten azpia, botatzen dute. Nire aizpa ikusten dut lehioan begira, ikusten nahi da seguruenik aitza edo iokin edo aidiela eskutatzen edo eta negarraz dago, eta nahi altxatzen naute eta eskatzen de komunia jutea. Juten eiz komunia, eta bueno, orduan naukan zea bat, Gernikako arbolan naukan zintzilikaz, iokinena. Eta orduan aura gordetzen dut. Eta ama agertzen da orduan ama, eta eskuek ematen diogu elkarri, eta ematen di dirua. Eta nik ematen diot medaia. Da, orduan, ikusten dut ama eta aizpadaurela, nera nahi ez dut ikusten ezertarako, eta iokin ere ez, eta itxa ere ez. Ni nahiz azkena. Eta eramaten gaitue, desberdin zeatan, eramaten gaitue Donostia, goberno zibilera. Eta bueno, goberno zibilean, namazazpi egun egin genituen. Eta bueno, elkar ez dugu ikusten. Ez dugu ikusten da nik esaten diate iokin hildala. Eta nik ez nuen sinistu ala ere, ez nuen sinistu. Eta momentu baten, zain egon nintzen denbora, aitza eta anaia ikusten ditut, eta eramaten dute beste toki batera. Iokin ez nuen ikusten, eta berre, eta hil zutela talako baten, tenten nagoela orduak eta orduak bakarrik toki baten ez da gizartzen, ikusten dut, hiruren artean ematen dutela helduta arrastaka. Nela helduta berantz eskailera batzutan. Eta biok gelditzen dira behira. Eta orduan esaten dit, lasai itziar hori, eta egin zuten imentzu bat jotzeko, eta eramaten dut orduan badakia biziri dagoela, eta lasaitu egiten naiz. Da gero amazazpi egun horiek danetik egon ziren. Danetik, zatik nire puntu haula iokin zen. Eta orduan beraiekin mehatxatzen ninduten. Gizonek esate bateako Burgosen, ez dakit Burgosen ez zegoelako kartzela emakumentzat, baina egon balitzere gauza bera gertatu zen. Nahi esan gizonezkoak gainera suertatu ziren 23-24 batera egotea Burgosen. Orduan montatu zuten preso politikoak egiten dutena. Eta da komuna bat. Komuna bat nun denona da, baita penak eta baita gauzak eta baita laguntza, elkarrekin estudiatzen dute, elkarrekin eztabaidatzen dute, ze arazoak dauden kalean ere jakiten dira, nola dagoen kalea eta ze inguru bizi duten. Orduan, gauza horiek guztiak oso importantiak dira, baina emakumeak alde batetik beti gara gutxiago. Eta gutxiago izanik, ze gertatzen da, asko zer errezako zaude, ez kartzela berezi baten emakumeana, edo zaude kartzela bat gizonezkoena, baina albo baten, hau da, el apendize dela kartzel, hor eskina baten zaude, eta ez zea elkarrekin egoten. Eta kasu honetan ez da hori ere, zatik emakumea gaude beste punta baten, beste toki baten gaude guztiz. Eta gero, zeak ez da apaisak, nola apaisak, naiz eta eskatu sekularizazioa ez dio ematen, Vatikanoak jarraitzen dute, kartzela bakarra egon da, usten dut mundu guztien ez dela horrelakorik egon. Kartzel konkordataria, ez da, inoiz egon. La Santa Sede y el Estado Español, el Gobierno Español, akordio bat helduta, 48an edo izan zen, eta akordio horretan onartzen dute apaisak ezin direla egon gizonezkoen kartzelan.
Eta mojak zaintzen emakumei bai. Bueno, orduan, horrelako horreitinik esaten iritziz, sesu bat, sesu bi eta sesu hiru esaten duen. Da zerbait oso bitxia eta hiru horiek apropos egiten dute epaiketarako. Epaiketarako apropos egiten dute, zeren apaisak egonik, ezintzan egin epaiketa ateak itxita. Ezintzan egin zeren apaisak behar dute bere babesa eta beren onespena pertsona zeak ziren importanteak, besteak ez ginen, besteak terrorista ginen, baina behaiek engainatuta edo, baina horregaitik, baina apaisak ziren engainatuta terrorista guk engainatuta. Orduan, ezintzan, eta sartu zituzten bi apaisak. Eo sartu zuten 3 emakume, ez dakit bat liberatzeko edo zer, baina 3. Eta gero, bestalde, 11 gizonezko. Denok atxiloketa desberdinak ditugu. Epoka desberdinean, ez gera denok ezagutzen. Eta gero gaina, bestalde, 3 ze hauetan, badaukagu bakoitzak geure sumarioa, aurretik. Planteatuta genituen, bakoitzak ze papela egin behar zuen, bakoitza bere abogatuarekin, planteatuta genuen 1000 gauza. Esate bateko apurketa izan bartzuela hasieratik, ez apurketa bukaera, apurketa hasieratik, galdera erantzunean apurketa izan behar zuen. Nun, galdera hori balio behar zuen apurketa bat izateko. Horregatik, tribunala dihua sorpresatik sorpresara. Eta lehendabiziko 5 deklaratzen dugunean, ni bigarrenan izan lehenengo abrisketa eta gero ni, eta bigarrenea eskatzen dute ate itxita. Ni euskerarekin sartu nintzen pixka gogor igual. Naiz eta gutxi esan, baina gutxi hori fascista horien aurrean, frankismo puro iduro, haientzen ikaragarria, nik ikutu nuenian haien eziketa, haien eskuntza ikutu nuenian, tocarles el alma. Esan nuenian que éramos castigados por hablar en euskera, porque deben de saber que yo no soy española. Orduan, eta eskatu zuten bokalak tenientea edo zan, puerta cerrada, eskatu zion presidenteari. Eta presidentia da, nik esaten, Dios, nik jelzin nintzen, eindet kristona, gehiagika, neurtzen jun behar gendun Burgosko prozesua, esan bai, baina neurtonareino esan bai, baina denbora behar gendun. Alde batetik, herriak jakin dezan ze mailatan ginen, eta herriarekin lotura izan. Eta herriak pauso ematen bazuen, guk pauso eman, eta guk pauso ematen bagendu, herriak gai izatea hortarako. Eta bestalde nazioartean, jakin bartzuten, ere bai, ze mailatan nola ginen. Ginen gorpuz bat ginen, denok. Han inor etzun pentsatu bere silborreai begiratuta. Ez dut ezagutzen inor. Naiz eta kondena txikiagoa izan, eta besteak heriotza zigorrak. Baina heriotza zigordunak izan ziren ikusten denok maila horretan nahiko eskuzabalak izan ginela, herriarekiko. Pentsatu gendun, herriak behar du hau eramatea azkenengo muturreraino. Eta gu implikatuko gera, konpromiso osoz hau aurrera ateratzea. Eta alaxe izan zen. Esate bateako, heriotza zigordunak 6 zeuden oso fuerte. 6. Eta gaur egun 6 begiratzen badituzu, norrekin gelditzen gera. Esan ni norrekin geldituko nitzake. Iokinekin ez dago besterik. Orduan, horrek mina sortzen dit. Baina mina, buruak ulertzen du. Eta oso ondo ulertzen dut, ez daitena ulertzen daia kontra jartzea, hori ez. Zate bateako,
Euskadiko Ezkerra oso kontra sartu zitzaigun, Mario Buruzela, Mario Buruzen PSOEk buru egin zuten. Eta Mario izan da pertsona bat, tokatu zitzaiona Burgosko epaiketan. Baina ez etzan bera aukeratu hortarako gure artean. Hori izan zen, hori bai izan zela loteriako bomboan bezala, ateratakoa. Behai ebaz egiten zein atera bomboan, hori bai, plan. Baina nahi etezan, besteak, hor daukazu Larena, kide mina izan zen Larena, ere, gure garaian, borroka garaian. Hemen egon zen. Hor, zuzu den toki. Askotan. Orduan, etxe honek gauza asko dauzka. Asko bilerak, elkarrekin egiteak hainbat gauza, elkarrekin gauza oso gogorrak egitea. Bai, 78an batez ere, 78. Etxe honek gauza asko dakizki. Eta orduan gogorra egiten da, baina ulertzen dut bizine izatea azken batean bizitza bakarra daukagu. Baina arro ere bai sentitzea ez dakit, ni behintzat arrotasunez bizi naiz. Arrokeriaz ez, baina arrotasunez bez. Zeren esaten dut, naizena eman badet, zinde gehiago eman. Orduan, aldan mailara helduko gera. Baina beste batzuk hartuko dute, gurasoen hartu gendu zuzia, beste batzuk hartuko dute. Hortan ziur nago, ez dukat zalantzarik, inolako zalantzarik. Orduan, aurrera. Baina hori, beira munduan nola dagoen. Oso gogorra izan zela, bigarren eriotza zigor hori gu jaso genuen nian bueltan juntzian lehenengo gizonezkoei esatea, bueltan gure gana, 3 emakumeen gana etorri zian. Eta Ione Dornosororen garai hartan bere senarra hizko zen. Orduan gu biok ginen oso ikutuak, Arantza berriz soluzioa zeukan, da gizonak ez zeukan zea, da orduan elkartu nahi ikusi nuen nien eura esan torri zitzaidan ustu egin nintzen, ustu ez, gelditu nintzen txuri barrua eta txuri dana. Gelditu nintzen, hor argazki badaukat, beste hiltzaneko momentuko eta horrela gelditu nintzen, argazki hortan nagoen bezala. Txuri, ez naukan onduan inor, ez naukan ezar, eura naukan amen. Eta eman zidan txorabio bat bezala. Sentitu nintzen, desan duen esartzea nuen. Jeikin nintzen gero, eta, io ginen nian gure oilotegira, zatik tokia bildurgarri esan zen, euki genuena emakumeok, da hori nahi badezu esako dizut. Eta orduan, negarrari eman genion bidea bintzat, eta egon ginen handa. Nik dar besterik ez nuen egiten 2 egun eta. 2 egun izan zian bildurgarriak. Ala eta guztiz ni beti ez ditutzi jateari. Eta ibili eta hori, baina lo egiterakoan ez nuen lorik hartu nahi. Zatik esatun denbora galtzen nahi, nahiz eta jokinekin nago, eta orduan beste gauzik ez neukan buruen esaten nuen, jokin deitu, mesedez, jokin deitu esaten nuen. Zeren esaten nuen, hori da, hain kogorra da, kapaz da ez deitzeko. Eta ni nahiago deitzea, momentu horretan. Zeren deitzen badit jungo naiz eta kaperan, azkenengo momentu, azkenengo gaua utziko digute. Eta gaua horretan nik nahi den maitasuna egin eta ume bat izan berea. Ez ama izateagatik berea izateko zerbait. Eta hori naukan burua sartuta. Eta jokin egero hitz egiten du hori publikoki zeren esaten du, itziarrek ondo daki nire pinoi fikokua naizela. Eta orduan igual ez niola deituko, baina egia da deituko niola. Orduan, 30 arte oso gogorra izan zen. 2 egun eta 2 gau oso gogorrak izan zen. Oso gogorrak. Baina 3 ginen, abogatua etorri zian 2 aldiz edo horrela, baina ezin zan ezer, behaiek zintzun den ezer gozatu.
familiarrak entzazu kontu gure familiak nola bizi izan zuten, hori ez da tratatzen inoiz, baina hori izan zen bildurgarria. Gure familiarena. Nik nabaritu dut, enei galdetu, ke sentiste eta gero esate bateako, beste mutil batei, ni baino politikan gutxiago erabilitakoa eta ezer, y en aquel momento, ¿qué hacía? No sé el que, joder, los días atendet. Ni nintzen hor, eta besteak ez daki erantzut. Ez? Hori baina oso normala, oso normal, nia, baina nahi zoitzen, ez nahi zoitzen. Hori hona da ez zoitzea, ez nahi zoitzen. Baina nik usten dut rigor politikoa. Ez tegin nola euskera zango rigor, sakontasun, zehaztasun da sakontasun politikoa falta dela. Zeren, esaten da, prozeso de Burgos da, bapatean, zerutik mana erortzen dan bezala, erori da el prozeso de Burgos, korre. Horretik esan delen, behatzi, 79 ez deit numero esan deten, baina egon ginala Larena, Iokin eta Irurok sumario baten. Beste sumario baten, arantza egongo zan bere senarrarekin eta igual izkorekin izango zan. Beste sumario baten, Unai Dorrosoro. Beste sumario baten, apaisak. Apaiz bat, beste ez dakit bia batea. Beste sumario baten, artekalekoak eta gero moroek azkenak izan zienez, haiek batuta. Eta zen 31-69. Baina gero, egin, hauek esan zuten, aquí tenemos a la cúpula. Beste 16 aldegin da, ez dakit hori dakizuen. Bat, Maria Luisa, bai. Beste 16 aldegin dakoak. Ordu, 32 lagun, zuintzazu kontu ze golpea da. Hori esan gabe daukat, 79 erakundea gelditu zen Mantusetan. Hori egia da, zeren aldeindakoak eta aldeindakoa buru ziren nahi esan biltzergipikoak eta hori, izan ziren zelula gorrikoak. Eta gainontzeko jendea, laguntzaileak hau da bestea eta bar, eta hor, gelditu zian bigarren mailakoak edaitzen dienak, 3. mailakoak. Oso gaizki esan da, Oso gaizki esan da hori. Inoiz ez dago bigarren mailako edo 3. mailako. Militanteak dana. Baina gelditu zian militanteak ez zaudenak aparatuan esango genuke ere. Eta hoien gain gelditzen dira. Eta orduan, barrutik kritikak daude, gure barrutik. Eta esan, Burgosen daudenetik, gure kideen aldetik. Mai nazionalkideen nitzanean, 20 urte egin nitu. Eta 97an, herri batasuna bezala desagertu zenean, atxilotua izan nintzen beste kideekin batea, mai nazional osoa. Eta atxiloketak izan ziren banan hartuak, ez? Nei hemen txe, aurrean, Iokinekin netorrela, Santageda bezperan, eta Santagedako lagunekin, nintazen, makilakin da, egunkari batek esaten du, el diario vasco esan zuen, le acompañaban armados con palos. Le detuvieron a Sierra Ipurendeba a no sé qué horas de Italia y iba con un grupo armados con palos. Bueno, hortik izan nuen gauza bat oso bitxia. Eraman zituzten danak Madrilera. Atxilotu eta Madrilera eraman zituzten. Eta nire eraman dinduten gobernu zibilera. Ez da hori kontatzen duten liburuan. Gobernu zibilera eraman dinduten. Eta gobernu zibilera, gelditu nintzen, pentsaturi paperen batzuk jaso eta Madrilera juteko, ez, arajun eta lehotzetara. Lehotzetan sartuta denbora egin nuen, nintzen jakin ez da zer, eta lako baten esaten diate jarritzeko batek. Juten naiz eta ze baten gela bat, tortura gela zen. Toki dana zikin duta zauan, kumun zikin bat zauan, soka batzuk zauden, kubo bat zegoen, erratza bat, eta mai bat, erdian, mai luze bat, baina luzeo, antzeko, nerako luze bat, eta zela tiradera bat onela, eta maien atzean,
gizonezko bat, enkaputxatuta. Eta eskuak eskularru beltzaz, pinta. Mai gainean, hola, eta kaputxarekin, kaputxatuta. Argiaren abiaduran ibili nintzen. Nire burua, argiaren abiadura. Ni orduan parlamentarian nintzen gaina, Gasteitzekoa. Eta maikidea, orduan ez da posible, nire buru da bai. Ez da posible, itziarzu, lasai ez da posible nire buru. Ze azkarra ibiltzen dien ideiak, nazpila baten. Ezin, eutzi, lasai zen, ezin duetan, bai ez hauek edo zer gauza tau. Eta beste atzean naukan, nire ginen torrezana. Eta orduan hau atzean sentitzen den, eta beste aurrean. Eta esan zidan, sientate. No. Hiru handiz ez da, sientat, no. Nik normalian zutik nahi izaten dut. Nalakoa zutik hartu, beti. Eta, hartu zuen tiraderatik atea zuen kajoi bat, eta paf, ipini zuen mai gainean. Eta nik esaten dugu zuz baliak. Hasi zan, tak, atea zuen fitxa bat. Se reconoce. Sí. 69 fitxa. Hane nitzanean. Eta nitzane, oso gaizki, zehatzeko nitzana ere, argala. Hemen ilusiagoan daukan, eta hemen lotuta daukate zerbaitekin, alboska daukat biargazki. Eta bien. Esto no prescribe nunca. Gatik esaten dizut, buruazko prozesua, ojo. Ez zioten beste izan ginen, 23 maikide, usten de ginala. 23, 24 maikide ginen. Inori ez zioten egin.